bai baliabide teknikoaletik eta baita giza baliabideetik ba, igoera importante bat. Hiru eremu, gizarte politikak, ekonomiaren sustapena eta bide e, azpigiturak, gastuaren aldetik eta zurtzia, eh, zurtzia diru sarrerak astatzerakoa. Ezan bera beste departamentuen analizia egiterakoan, eta egiterakoan, 2000 mazazpiko horrekontuek eusagarri nagusia, bat aipatzearen lotura bat izango dutela gure kudeaketa plan estrategikoarekin eta ekonomia suste, suspertzeko planarekin. Lotura berezia izango dutela eta islada izango dutela bi plan hauek gure aurrekontuetan. Estan dezakegu beraz prestatzen ari geran aurrekontuak, ba jarraiko tarz, jarraiko hortasun bate izango dutela urrengo urtean ere. Hasi garaia dagoeneko kontutan izan da, sortzireun da oei milioi euroko aurrekontu bat izango dugula, eta azkundea euneko bikoa e, izango dala, urrengo aurrekontuak, gipuzkako foru aurrekontuak. Egutegia dagoeneko hasita dago, aurrekontu irekiak prozesua e, jarrita dago, eta ja lehenengo berreun, esan dezaketia gaur zenbaki bat, e, botatzearen berreun proposamen ja iritsi dela e, dagoeneko, Urriaren laukurako departamentu guztiak beraien proposamenak ja zehaztuta e, izan behar dutela. Urriaren emesortzi, emesortzian e, gobernu kontxeluan ere ba, kopuru nagusiak onartuko direla eta egongo dala urriaren e, bukaeran m, azielako nespen emateko ba, gobernu kontseilu ezoiko bat.